Alfa Mintek sortu zen 2008 urtean, lehengo Grupo Alfa izan zen enpresatik, eta Toribio izan zen Alfa sortu zuen, sortzen lagundu zuen protagonista handi bat, ezta? Importantiena esango nukenik, 1908an. Orduan, bere izena daukan premio bat, eta gure herriak guri emoti premio hori, guretzako izan da ohore bat, handi bat, eta rekonozimendu bat, erakutsi dozkuna zelan Eibar erabat dau arro, hemen enpresa bat eukitziaz, gainera herri barnean gauzela, eta energia asko emon dozku jarraitzeko bide honetan, laguntzen bere hazkuntzan eta gure zonaldeko industria goraka egiten laguntzeko. Egiten duguna da, gu jaio ginen mikrofusioan parte moduan, egiten duguna da altzairuzko piezak metal injection molding prozesua jarraituz. Da prozesu nobedoso bat, ez da oso ezaguna hemen, eta dauko oportunitate asko ematen ditu soluzio teknikoak pieza oso geometrikoki oso zailak direnak, produktibitate handikoak, eta prestakuntza mekanikoak altuak behar dituenak. Orduan, ez dago beste teknologirik metal injection moldingekin alduena konpetitu momentu honetan horrelako piezak egiteko. Baina horretaz aparte, guk enpresa diseinatu dugu batez ere flexibilitatean pentsatzen. Flexibilitatea zer da? Bezeroak dituen aldaketa konstanteak eta askotan entornoak edo merkatuak dituen aldaketak azkar moldatzeko aldaketa horrei. Hori ez da erraza ez baduzu enpresa estrategikoki prestatzen horretarako. Orduan, bai abantaila teknologikoa, abantaila edo desberdintzen gaituen teknologi honengatik, baina gure enpresa modeloak nahi ditu soluzioak diseinutik amaieraino emon, bezeroari, eta gure inguruan oso industrialki oso aberatsa denez, soluzio hauek ematea oso abantaigarria da beste entornoak edo beste enpresarekiko teknologi berdina egiten dutena gainera. Orduan, guk beti entzuten dugu bezeroekin eta gure kolaboratzaileekin harreman oso estua izan, eta zerbitzua aldanik eta estuena beraiekin izatea. Lanean gaude beti, konstantemente gaude innobatzen eta gobernuak eskaintzen dituen laguntzak eta impulsatzen dituen akzioak linean jarraituz. Teknologikoki, ari gara material berdinak aztertzen, prozesu berriak edo teknologikoagoak ere implantatzen, digitalizazioa, inteligentzia artifiziala, linea hori guztietan lanean ari gara. Baina baita ere, aldaketa klimatikoa murrizteko laguntzeko neurriak hartzen eta pertsonak ere zaintzen. Pertsonen ongizatea lantzen, gero ematen diguten erantzuna, askoz hobeago izango dalako, bai enpresa hobeto joateko eta beraien hazkuntza ere askoz aberasgarriago izateko.